Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, iritsi da otsaileko azken eguna. Gaur otsailaren 28 da. Ze luzea izan den aurten otsaila, ez da? Denetarik gertatu da. Covid kasuak gora, neurriak bera, alderdi politiko batzuk sutan, futbolzaleak erotuta, tentsioa Ukrainian... Inauteriak ez, inauteriak bai, inauteriak ez, inauteriak bai. Baina azkenean, bai, inauteriak bai! Egun ederra izan zen atzokoa, irudimenak goia jo zuen aurtengo mozorroekin, Tolosarrok eguna pijaman hasi genuen, eztarri aurratzen joan ginen pixkana, baina gero mota guztietako jantziak ere ikusi genituen. Baina mozorro honenen zerrenda asteazkenerako utziko dugu. Oraindik gaur eta biharko mozorroak ikusi behar ditugu. Eta gero bai, aipatuko ditugu sarean eta kalean ikusi ditugun mozorroen rankina. Tira, baina gureak zer iruditzen, ez esan originala izanen naizenik. Paiaza, benetan, ez da mozorro oikoagoik. Aizu dotorenago da, ez? Gainera paiazak oso garantzitsuak dira gure gizarte santu hontan. Pentsa, Maigorrostiaga, egunero etortzen da paiazoz jantzita, berezkoa baitu. Marekotu zirriak, sendatuz minak, txoraturik utzi gaituzu, paiazo, trake txaina txulotoi, lotxatik fideladoi, horitzapenak humori, abotxak miako. Inauteritan gironenarekin, baina nahi gabe ere paiazo aipatu eta kantua bentzun da Iñaki Odriozola Mokolore etortzen zaigu gora, eta mendik musio handi bat familia guztiari. Gu bezala paiazoetan pentsatzean arekin gogoratuko direlako asko eta faltan botatzen dugulako. Eta plazerra dalako eta orea paiazoz jaztea urare gogoratu. Zaizu Goiuri, ez diozu ezer esan behar? Amaia, Goiuriri ez diozu ezer esan behar? Hawaiiarrez jantzita etorri dela. Eta gero apropiazio kulturalaren gaia aterako edo. Naiz Hawaiiarrez jantzita etorri, Politika agi handi bat naiz. Begiratu zenbat lorre ditudan lepoaren bueltan. Goiuri, ez da ulertzen. Emmanuel Macron naiz, Frantziako presidentea. Zaltzaretek gogoratzen Polinesera joan zenean zenbat lore jarri zizkioten lepoan. Bere bizkartzainak lagundu behar izan zion, itotzen hasi zen. Bueno, orduan zuere paiazoz jantzizea, ez? Paiazo bat einaz, buru bako pertsonajela, ez nazera oso normala inoen, ez tostardure, arraro xamar bizina zera, da inungo lozarik ezkeko dela, ez alda izango supozatze bat, euren lozetan. Baina itxaron, zer diozun ere paiazo jantzia zu maskara batekin etorri zara eta? Bai, ni maskara batekin etorri naiz, inauterien gai hau Tolosatik pixkatateatzeko, ze bestela zehar Tolosartuko nazue. Oi, kexatuko zara. Ez, enaiz kexatuko, mina sekretu bat esango dizuet, jakin dezazuen, inauteriak ez dira bakarrik Tolosan ospatzen, Zi graziosa gure amaia. Bai, baina horregatik ni veneziarrez jantzin naiz. Veneziako inauteriek oso jatorri zarra dute. Lehenengo aztarnak, 1084ko Vitale Falier Duxeren dokumentu batekoak dira.
Bertan, herriaren dibertsioi buruz ari dela inauteriak aipatzen ditu lehen aldiz. Antza denez, Veneziako oligarkiak inauteriak sortu zituen serenisimarentzat beharrezkoa zelako, herrixeak aldi labur batez gozatzeko eta ondo pasatzeko aukera izatea. Horrela, veneziarrek eta kanpotarrak kalera irteten ziren musikaz gozatzera eta dantza egitera. Maskara eta mozorroi esker gizartean zegoen klaseen arteko banaketa desagertu egiten zen. Agintariei eta aristokraziari burla egiteko baimena zuten inorkeitz baitzekien nor zer nor. Inauteri egunetan herritarrek askatasun osoz joka zezaketen. Epa. Barkei guzue pixkatola potx bat gabiltzea, baina ajea daukagu zen egin zuen kontatzen. Brasileko inauteriak ere oso ospetsuak dira. Aurten, apirilera arte atzeratu behar izan dituzte osasun egoera dela eta. 2021ko inauteriak historikoak izan ziren ez zirelako ospatu. Koronavirusak eragotzi egin zuen hiriburu Kariokan dantza eta mozorroek kaleak hartzea. Ordura arte etzen horrelakorik gertatu. 1882 eta 1912koak bertan bera geratu ziren, baina hilabete batzuk pasatakoan ospatu zituzten. 1882an beste virus batengatik debekatu zuten inauteria, sukar horiarengatik. Horregatik, ekainean ospatzea erabaki zuten neguan kutsatze gutxiago egoten zirelako, beraz, ez zuten bertan bera utzi, atzeratu egin zuten soilik. Eta 1912an dolu nazionala ezarri zuten, Rio Brancoko baroiaren heriotzagatik. Branco Brasilgo diplomaziaren aita izan zen. Baina etzen guzti ondo atera kontu hau. Inauterien ohiko egunak iritsi zirenean jendeak kalera ateratzen. Beraz inauteriak ospatu zituzten. Aizue, agian apirilan ara joan gaitezke Sanbodromoan dantzitera. Hoje é dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Yeah, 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 yeah. Eizu hemen dantza egin dezakegu baitere. Gaur astelen inautea da, edo guretzako astelenita. Hemen Tolosarrak eta inguruko herrietakoak biltzen diren eguna da. Egun osoan Tolosako eta inguruko herrietako aisialdi taldeak dantzan ateratzen dira. Badakizu inauteriek mitologiarekin lotura handia dutela, ezta? Horregatik inauteri askotan pertsonai protagonistak piztiak izaten dira. Euskal Herrian zaratarekin lurra esnatzeko deia zegoela uste izan da, eta horregatik inauteriak ereite jaiak ziren. Adibide batzuk esango dizkizuet. Olaztin zimaurra botatzen dute gurdi batetik. Altsasuko momotxorroek goldea erabiltzen dute lurra esnatzeko. Ituren eta Zubietan ogaldunak ateratzen dira zarata eginez. Euskal Herrian inauteriak antzinatik osatzen dira, hala ere, Hego Euskal Herrian Frankoren diktadurak jai hauek debekatu eta galtzorian jarri zituen. Baina Tolosan jarraipena izan zuten garai hartan udaberri jaiak izena hartuta. Berria eta nebuzarra, lausoa da bien arteko marra, desenkusak amila historio, aitzakiari. Eta Venceslau Mayor arziprestearen gogo eta inauteri nahi faltaura garaitu genuen. Baina guk eta Tolosantzo den frankistek egi guztia kontatzeko inauteria aurrera atera bazen udaberri jaiaietan, izan zen frankistek ere inauteriak maite zituztelako. Baina tira, denona bada festa hau, bala beharko zuen, baina daudela urruti. Eta ni itzali nahi. Nahikoa inauteri badute frankistak eta frankista nostalgikoek euren alderri politiko horren gora bera eta tirabiretan. Hemen earki baitza. Aizue, emango diogu hasiera gure udaberriari, ezta? Zer dugu gaurkoan? Inauterien ajea pasatzeko sofa, manta eta telesaia bezalako planik ez dago. Beraz, Idoia Dabilozgunek hori prestatu dugu. Eta Idoia Sánchezekin gizonen hormonen inguruan asko ikasiko dugu. Az gaitezen. Frantziako presidentea naiz, ezin du denborari galdu irratsaio honekin. Bien, guazen, nik Venezia ditzuli behar dut eta horian utzi dut gondola eta isunen jarriko diate bestela. Ui, Otero oraintxe pasada. Eta esango duzue, paiazoa ni naizela. Ai, ama. Otsaiak 28 ditu. Eta astelenita da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera.
Zuekin Veneziako markesa Amaia Resende egiluz, arratsaldeon. Kaixo. Kaixo. Jo, hemen Tolosa Rock parranda egin dugu tajea daukagu baina. Zuk ahotsa aurreko astean justu eta hontan ere. Neri, horrekoan etzan izan parrandagatik gaur bai, bada, baina neri ere Tolosa pixka gustatzen zaitelako. Pixka maite gaituzu? Bai. Bali, guk zere bai. Macron presidente jauna. Bai esan? Dena ondo? Dena ondo. Vale, Goiuri Zeizarandia, maskarillak inoen barrezu programa guztia? Ez, listo! Goiuri Zeizarandia, arratsaldeon! Arratsaldeon! Inauteri festa hon, astelenita hon. Ai, ene, zelako ajea. Venga, programa eskari egin behar dugu, eske egin gizun asko dauzkagu eta nik txaran gautzi dut hor abandonatuta eta ulertuko diazu eta paiazon mozorra hau ez da paiazon mozorro soia, eroetxe elkartearen inauteritako mozorroa da horpega garbitu dut, dena pintautan aukan eta azkure amatezun, baina berriro pintatu behar dut, ze oraindik joatzeko orduak iritsiko dira. Arratsaldeon guztio joan gitorri, bigarren kafera. Maite duten tarteari hasiera eman behar diogu eta maite duten tartea egiteko maite dut ezen tartearekin ere abiatu gintezke. Adibidez, Idoia Davila Uzkodun, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zure maite dut ez da inauteria bere izan liteke, ez da? Bueno, aurrekoan esan zenun naizela zuazeak gabonetako Grinchani naizela inauterietako. Grinch team. Yeah. Grinch team. Baina maite dut esan behar nun? Bale, maite dut esan. Bai, zenei asko gustatzen zaiten, bueno, bai, aizialdi taldekoen aizialdi taldearekin konpartxan ateratzea. Baina, bueno, egun hori baino gehiago aurreko asteburuak dantza prestatzen eta astebururo plan batzen nuen. Dantza egiten eta gero astelenen bertan ondo pasatzera lagunekin. Gero entzungo ditugu aizialdi taldeetako ardurodun batzuk, ze kontatuko digute, reportajetxo bat osatuko dugu hemen, azken aste hauetan nolako izan den prestakuntza. Egia esan, emaitza ikusita, garo izan kaletan ikusi ditugunean, nahiko txukun, eukiduten, normalean zematila beti garotzen dira horrelako dantza bat prestatzen. Dantza ez, baina guztia, ideia sortzen danetik, jantziak antolatu, jostunekin hitz egin, dena montatu, izaten dira 5 hilabete. Eta 10 egunetan egin dute. Eta gero aurrekin 2 hilabete, bai. Hori, gero aurrekin 2 hilabete dantzan. Garatzen. Bai, dantza garatzen. Bakizue gertatzen horrelakoetan, Tolosako inauteriak behintzat, beste inauteri batzutan ere pentsatzen dute, gertatuko dela, beste batzutan badakit ez dela gertatzen, erreziklatzeko joera badugu. Edozein jantzia hartu eta beste batekin nahaztuta eta aurrera egiten dugu. Batez ere egunak aurrera pasala, bihar aste hartita, nik badaukan ere jantzia pres, baino, ez dakit, gaur gabean adibidez, ja paiazo jantzia eta peluka eta pixkate negautan nagoenean, edozera gozatxerik hartuta bagoaz, ez? Eta dantzekin era antzeko zerbait egin daiteke, alegia. Urtetan egin diren txiriflurri aurrera eta atzera dantza hartu, max mix bat egin, eta benga, ilusio pixka jarri eta gozo. Bai, dantzak urtero izaten dira 4 pausoen variazioak, badira hor, V, kaja, atzera, aurrera, ezkerra, hor eskubi, jode Mikel, eskubi azala, eseri, tal, bai, hola xe. Dislexia diagnostikoak egiten dira horrelako egunetan. Bai. Bi musika daude hemen, ez da? Horein bakarra. Hau ere gertatzen inauterietan, txaranga badator, ez dakit, Arostegita kaletik eta horre topatzen da, beste triangulotik barrena, atorren batekin, eta batean bitxaranga doinubia besti desberdin batean. Bueno, iskat irudikatzeko zen. Amaia Resende egilu, zein da zure maite duta? Nire maite duta da, asteburu honetan, mundu guztian zaten inauteriak ziren, baina niretzako izan da, elkartzea asteburu bat, elkartu naiz unibertsitateko lagunekin, aspaldi ezkenuen elkar ikusten, batez ere hainbestek elkarrekin, eta maite ditut horrelako elkartzeak, ze konturatzea, daude bizitan, laguna joan eta etorriten dienak, eta beste batzuk, naiz eta ez dituzuen hainbeste ikusten eta
denak berdin jarraitzen duela. Eta nik, zorionez, zorte handia eduki dut batez ere unibertsitate garaian, eta baditut horrelako lagun deixente, eta beraiek maite ditut. Oh. Zugonik, Goiuri. Zuk. Venga, nik maite dut inauteria bigarren lerroan edo beste modu batera bizita ere oso inauteriaren parte sentitzen diren jende hoiek. Eta jarriko dut adibide bat. Eta asko egon daitezke, niri egokitu zait kazetari bezala Tolosako ataria egunkarian hitza zenean, orain dela urte batzuk lan egitea eta inauteria primeran gozatzen lanean egonda ere. Baina beste aratago joan nahiko nuke. Gaur goizean goiz, bederatzietarako guk elkarten egon bar genuen. Bertan aurpegiak pintatu, instrumentuak prestatu, pixkate dena txokundu eta abiatzeko, ez? Eta horre Juanito egoten da, Juanito da bazkide bat, dagoeneko jubilatuta dagoena. Eta urtero prestatzen du goizetik xolomo, piper, tomate dun kazuela handi bat, ogiara ematen dute. Eta han, norberak hartzen du ardoa, edo garaga ardoa, edo goizetik badakizu, gure plana pixkat horrela da, ez dut alkoholaren gorazarrerik egin nahi, baina, venga, samiela, o danakoa, pixkate ajeari heltzeko. Eta Juanitori ilusio handia egiten dio guk jatea, ze berak hortarako egiten du lan. Guk goizetik 11 egin dezagun, gero bazkaria prestatzen hasten da, 90 pertsonentzat, babarrunak, makarroiak denetarik prestatzen du, eta oso polita iruditzen zait, ikustea jendea gozatzen, besten gozamenerako lanean. Eta honek alaxe egiten dut. Orduan, badakinik goizean ajeauki edo zeuki asko jaten dudala, eta beha ipoza ematen dio, da nahi ipoza ematen dit, retroalimentazio badago, eta ez dio balio behin edo bitan urbiltze naiz xolomo bukaio bat hartzera, laupau estaliz gomara daukat, hor gauzak beretogian jartzeko, ez? Maite dut horrelako jendea, eta maite dut hola pixkate jatearen inguruan ere, jaionek baduelako asko, eta eskertu bertzai horrelako jendeari, zelkarte bakoitzean, antolakuntza guztitan, aixialdi talde guztitan, beti daude, edo gurasoren bat, ez da egite, furgonet hartu eta laguntzen duena, eta ez dira, akaso inauterizale amorratuak, ez daude horre festaren erdigunean, baina inguruan bestion plazerraz gozatzen dute, eta superpolitia iruditzen zait. Gora zuek. Hori bai, goizan atera aurretik eta bazkalostean zezenetara edo bigantxetarako bidea egin aurretik, pieza pare bat jotzen zaizkio Juanitori soziedadean, eta beran gustora edatz. Zein da zure maite dut, Goiuri? Nik maite dut txoripana. Edo txorioia. Eta... Zer da hori? Ui, ez dakizu zer den txorio ogia? Bada, ogia eta barrun dauka txoixo egosia. Izen oso originala. Txori ogia. Baina egiten da dena elkarrekin. Eta ez dezuzuk ogia hartzen zatitzen eta barruan txoixoa sartzen ez. Egiten da txoixoa barruan dagola. Idoia zure txan txori ogia iritsiko zen urtero, ez? Edo ez? Ez, baina txoixoa erosita daukat iteko. Aita okina izan da, igual karriko ziztula. Ez ogi asko egiteko egun horietan, baina etxeako ez. Etxeako ez. Hola tokatzen da. Eta astelenitan nik txoriogia urtean behin jaten dut eta izaten da astelenitan. Ze hori bai izaten dela, hola ezinbestekoa den gauz horietakoa, aisialdi taldean dantza egiterakoa, dantza bai ez egize, baino 11 aterdi 12 inguru hortan, zakuka da txoripana hartu, eta benga, dene umei banatu, eta normalean sobratzen dira batzuk, eta bat baino... Kasualidadez, eta bat baino gehiago jan, eta soilik inauteritan jaten dut, eta aurten ez dut jango, ze naiz aisialdi taldearekin atera, hemen bait nago lanean. Eta txoripana, txoripanaren falta sumatzen dut. Eta maite dut bat ola uste dute denok ere akaso bat egingo duzuena, da jendearen zoriontasun hori, kasu honetan inauteriarekin gertatzen ari da, baina
jendeak bazuen festarako beharra. Nitxeke aipatzen zuen, ez? Gizakiaren festarako beharra eta uste dut egun hauetan jendeari dela gozatzen, ez? Ez dakit gero etorreko diren gerokoak, surf egitea tokatuko zaigun berriro, espero dugu ez? Baino jo, nik maite dut jende hola ikustea ilusio berpiztuekin eta festarako grine horrekin. Ba, aizue, hauxe guztia maite dute dagokion ez, baino Idoia Davila hemen da, eta noski, gauza serio eta serio itzien behar dugu, ze inauteria edo zer gauz izan daiteke, baino serioa, ezin izan bestela, ez da inauteria. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Hori bai, txaranga doinoekin jarrituko dugu. Ba, astelero bezala, Idoia Davilak filmak, telesaiak eta puripurian diren bestelakoak dakartza, eta aurten inauteria urtearen mugarri balitzu zela. Gaur... San Sebastian eguna bezala? Zer? San Sebastian eguna bezala. Hori ez. Aurreko astean bezalaxe, gaur ere badakartzu bideojoko bat, baina honekin abiatuko gara. Elden Ring, eta hor ikusten dut, PlayStation 4, Bost, Xbox, PC ordenagailuentzako izango da. Bai. Horien guztientzako balekoa dela. PlayStation 4 jarri dezu, nahi zenulako guk aipatzea norbaitek oparitzeko joku hau baita, ez da? Aurreko astean bezala. Ez, haunetzako zailegia da. Hau zailegia da? Bai, From Software etxeak garatu du, Hidetaka Miyazakiren zuzendaritzapean, eta, bueno, etxe hau oso famatua da, joko oso zaiak egiten dituelako. Eta, bueno, hemen inauterietan festa egon den bezala, ba, jokalariek etxean izugarrizko festa izan dute asteburuan, ez asko espero izan duten bideojokoa da. Wow, ze guapo ez? Bai? Zaldiak dira? Bai, Bai, zaldiak dira ez? Badakitena, lehen aldiz animalia bat montatu daiteken lehen aldia dela etxe honen bideojoko batean. Baina otxoak edo, zer? Ez dakit? Nahi. Egia esan zarata etzen otxoena, ez aizal. Nahiko iluna da, ez da? Bai, oso joku zaiak izateaz gain, oso ilunak izaten dira, eta beti fantasia inguruan mugitzen dira. Dark Souls sagaren sortzaileak dira, Bloodborne sagarena baita, eta Sekiro besteak beste. Hau kuadrian jokatzen da ez? Bakarrik etxean honi heldu eta iepa. Pixka beldurra mateu ez? Jende askok horrelako joko bat ateratzen denean oporrak hartzen ditu. Astebeteko oporrak orduak eta orduak jokatzen pasatzeko. Biaukera, joan zaitezke Veneziara, ez dakit, Buenos Airesera, edo Tuterara, zure izebosaben etxera, edo sartzaitezke zure etxean, eta mundu hauen eszenario guztietan murgildu, ez? Irudiekin nago txundituta. Flipatu itezu, bai. Bueno, eta beste joko guztik bezala, hau ere fantasiezkoa da, akziozko RPG bat da, edo role-playing game, eta George R. Martinek sortutako mundu ilunean dago girotua. George R. Martin da Game of Throneseko idazlea. Berak lagundu du historia sortzen, mundua garatzen, eta baita pertsonaiak ere. Eta, bueno, helburu nagusia, Elden Ring delakoa berreskuratzea izango da. Elden Lord bilakatzeko. Wow. Ring eta Lord... Bai, pixka... Ez da pixkat... The Lord of the Rings. Ez? Lord of the Rings... Bai, eraztun honen inguruan dago eratuta historia guztia. Ez dakit inspirazioa izango zen. Esan dezu roleplay dela, horrek zen nahi duzu zehala, hor ikusi dugun oitako pertsonai bat, eta... Bai. Pertsona horrek, bai. Eta akziozko RPG-ak izatea, esan nahi du, akzioa momentu errealen gertatzen dela. Eta ez RPG klasikoetan bezala, borroka txandaka egin behar dela. Pokemonen bezala dibidez, lehenengo batek erasotzen du, gero besteak. Hau da, momentukoa. Wow.
Aizue, zesango dizuegu, Idoia Davila estaileko proposamen batekin etorri gatzaizuela, edo abiatu dugula puripurian tarte hau, Elden Ringekin. Galdera bat egin behar dugu. Oi, markatu. Zuk ere irratitik jai eskatuko duzu ontara jolasteko? Ez. Bale. Netzako hau zaila da. Bale, jazta. Ni kasuala naiz. Bale. Hori da. Baina, hau zan pixka proposamena Idoia Style, baina filmeetan murgiltzen bagara, lehenko proposamenak ere, badu Idoia Style pixkat, ze Honsan zuren inguruan uste inoiz hitz egin dugula, ez da egite azken hilabete hauetan, aurreko demoraldian, baina Domantxin Gioia edo The Woman Who Ran estrenatu da, filminen, aurreko ostiralean, okerez panaiz, eta, honen inguruan ere, badokagu zer kontatu ez? Bai, pixkat berandu iritsi da, ze 2008ko Berlinalen aurkeztu zen, eta zuzendari honenaren zilarrezko hartza eskuratu zuen Hong Sang-sok. Lehenago ere, hemen bertan ezagutzen dugu, ze 2016an zilarrezko maskorra eskuratu zuen Donostian, Yourself and Yours obrarekin. Eta, oso zinema simplea egiten du, kostumbrista diritzena, eta, bere humanismoak mundu osoko ikusleak liluratu ditu. Baina, bera ez da behar bada zinema korearran ezagunena, zinema korearraren olatu berri honetan, hori Bon Joon-ho du, baina Hong Sang-sok ere oso famatu da. Bai. Mila 1986an debutatu zuen, The Day the Pig Fell into the Well filmarekin, eta geroztik 24 film luze idatzi eta zuzendu ditu. Estia gutxi, Urtero, ia bat. Wow. Urtero. Askotan, urte batzutan ez du zuzendu filmik, baina ukizon denboraldi bat urtero bi egiten zituena. Eta martxoan beste film bat estreinatuko da berea. Jo. Seulen dago kokatuta filma ez Idoia? Bai, Gamjiren senarra lanbidai batean da, eta 3 emakumerekin elkartzen da Seulgo kanpoaldean. Eta horrela, ritmo azkarreko triptiko bat osatzen du, lagun bakoitzarekin. Eta senarraren gandik aldentzen den lehen aldia da 5 urtetan. Eta horregatik pelikula zentratzen da emakume hauen arteko erlazioan. Eta pelikulan agertzen den gizon bakoitzak elementu deserosoa da gizon bakoitza. Eta emakumeen artean sortzen den intimitate hori hausten du. Neri irudiek eman diate sentsazioa dokumental itxura edo hartu diot, ez da zergatik beste gabe, asoziatu dut horrekin. Eta gaia sakonduta esan detara. Ze da esan. Ironikoa. Bai, deserosoak diren gizonak oso errealak dira. Bai, Dokumentala izan liteko. Horregatik. Bagoaz, urrengo proposamenaren bila, aipatu bezala, lehenengoa Domantxin Gioia edo The Woman Who Ran, filminen aurreko ostiralen estreinatu zena, eta aurreko ostiralen estreinatu zen, baina aretoetan La Ilusión Perdu, olako zerbait, perdi. Les Illusions Perdues. Vale, zagir inoiz, eseak auskatu behar dira, edo noiz ez. Hemen ere egokitzapen bat dago, baina oso aspaldiko lan batena, ze Honore de Balzaken ez da egite 19. mende hasierara edo egin barko dugu salto, tragikomedia kokatzeko. Bai, Xavier Gianolik zuzendu du egokitzapen hau, eta 19. mendeko Frantzian dago girotua. Protagonista Lucien poeta gaztea da, eta bere jaioterria uzten du, eta Pariserako bidea hartzen du bere abetsa bete nahian. Luis bere mezenas eta maitalearen laguntzarekin. Eta Parisera alde egiten dute, beraien herrian deskubritzen dutelako harreman bat dutela, eta ez da posible, eta Parisera joaten dira. Baina Parisen konturatzen dira, ezin direla elkarrekin egon, eta azkenean separatzen dira, Luisen erabakiz, eta Lucien geratzen da xoxi gabe.
Eiba. eta lana bilatu beharko du egunkari batean. Eta ez da oso egunkari etikoa esan dezagun. Dirua asko inporta zaio egunkari horren zuzendariari, eta pixkanaka Luzian bere integritatea galtzen joango da, boterearen eta diruaren eraginez, eta alde batera utziko du bere poeta izateko amets hori, eta egunkaria bere bizitzaren epizentro bilakatuko da. Pentsatzen nun Gerard Depardieu kantzelatuta zegoela. Bai, ez, hor zeuki du. Bai, baina ikusi dut hor trailerren, ez dakit, hainbeste polimika eduki ditu. Hori da. Tartean Genero edo... bortxaketa salaketa bat, diruarekin baita joan zen Errusiara bizitzerango nazionalitatea lortzeko ez bere zorrak ez ordaintzeagatik Frantzian, eta, nik uste dut egiten duen guztia dela polimikoa, eta horregatik trailerrean ikusi dut eta harrituta gerotu naiz. Gerard Depardieu asko gustatzen ez bazaigu, badaude beste aktore batzuk, Benjamin Voisin dago, Cécile de France, horiek dira bi maitaleak, eta gero baditugu Vincent Lacoste eta Xavier Dolan ere, bera ere zuzendaria da. Eta, pelikula honetan, aktore lanetan dabil. Uste duzu? Markatu nio, galdetu. Ez. Nik galdetu behar nizun, uste duzun ideia, Bridgertonen arrakastaren ondorioz, 19. mendeko garai hortako telesail eta pelikula gehiago ikusiko ditugun. Eragina dukiko du, edo ez duzu uste? Beti izan dia gustoko, ez? Pilot pisoiek, ez dakit. Nik uste... Nei zaitiritu gehiago daudenek. Bueno, amaitzeko, les ilusion perdi hauekin, ondo esan dut idea? Juri, Bokalez hasten denen, bai? urrengo hitza, egiten duzu dena elkartu. Les ilusion perdi. Oida. Perdi. Je suis perdi. Je suis très perdi. Oso galdutan nago, bai. Amaituko dugu esan, ez Venezian estrenatu zela Idoia, baina Donostian ere izan zela, zinemaldian Perla sailean, eta, hor bazegoela, ez, Balzaken lan horrek badu, ez, hiru zatitan hau ere triptiko giroan edo osatu ziteken zerbait da, baina, ondo josita dagoela edo, ez? Bai, etzan lan errazaz, lan mardula da, eta, zineman aspergarri izan ziteken, baina, Janolik ondo ekidindu hori. Eta, badaude paralelismo batzuk baitare gaur egungo gizartearekin, eta, askotan gure bizitza ematen dugula lanaren gatik, eta pixkat egokitu du gaur eguneko situazioa. Aurreko ostiralean aretoetan estrainatu zen film honez gain, badira bestelakoak, Sebastian Meisserren bigarren fikziozko lan luzea da, Grosse Freiheit, eta entzuten eta laizter ikusten izango duzuen hau da. Ze konta ezakegu honen inguruan, Idoia? Inglesez da Great Freedom, askatasun handia, baina askatasuna ez dago film honetan. Protagonista denbora guztian kartzelan dago, lehenen 3 atxiloaldi izaten ditu, eta lehenengo sententzia da campo de concentración baten, euskaraz? Konzentrazio esparru baten. Konzentrazio esparru baten betetzen ari zen sententziaren jarraipena. Was sollen wir machen, Hans? Alles, was wir wollen. Hasierako sententzia hori betetzen du, baina etengabe itzuliko da kartzelara, Alemaniako zigor kodeko 175 paragrafoa ez baitzen 1979 arte indargabetu. Eta paragrafo horretan kondenatzen zen harreman homosexualak. Ich kann dir helfen, Victor. Wenn du willst. Eta pelikulak egiten du salto 3 espetxeratze horien artean, eta
sartu irten amaigabe horietan, bere erlaziorik iraunkorrena Viktorrekin du. Betiko kartzela zigorra duen preso bat eta drogekin arazoak dituena. Eta, bueno, aldizkako harreman bat garatzen dute. Hasieran pixka bat Viktor homofoboa asaldatzen du pixka bat nola izan ez, protagonistak? Hansen presentziak asaldatzen du, eta, bueno, distantzia mantentzen du, baina pixkanaka Hansen historia ezagutzen du, ikusten du besoan duen tatuajea, zenbakiekin, presoi jartzen zitzaiena, Bigarren Gerra Mundialan. Eta, bueno, beharak laguntzen dio tatuajea beste tatuaje batekin tapatzen, eta gero Hansek Viktor laguntzen du drogekiko menpekotasunari aurre egiten, eta oso erlazio espeziala sortzen da beraien artean. Eta, bueno, ez da soilik amistadea. Gauza gehiago, gertatzen dira, gauzatxoak gertatzen dira. Ondo da, filmei dagokienez hauexek dira proposamenak, aipatu bezala, Domantxin Joia edo The Woman Who Ran filminen duzue ostiraletik, eta aretoetan ostiralen esainatu ziren Les Illusions Perdues eta Grosse Freiheit edo Askatasun Handia, oraintxe aipatu dugu, baina telesailei dagokienez, beste bi proposamen eta biak ere nahiko, bueno, euren artean ezberdinak. Lehenengoa Vikings Valhalla. Netflixen estrenatu zen, aurreko ostiralan, idoia, eta, bueno, ez da egit, bada hor Vikingsen unibertsoak berreskuratu duen zerbait, ez? Bai, Vikings 2008ko abenduan amaitu zen, baina unibertsoa horrek bizirik jarraituko du Michael Hirstek sortutako spin-off honetan. Michael Hirst da Vikings originalaren eta The Tudorsen sortzailea. Hasiera batean History Channelentzako sortu zuen telesail hau, eta Prime Videotik ere pasatzen, baina spin-off honek Netflixera egin du salto. The entire north is threatened by the English king. Then I want to see if this fight is mine. Telesail berriak Vikingseko gertakarietatik 100 urte etorkizunera eramango gaitu, 1066 urtera, eta Ingalaterrako inbasiora. Eta garai horretan kokatzen dira oso pertsonaia historiko famatuak, horien artean Leigh Erikson, Freydist, Harald Hardrada eta William Errege konkistatzailea. Eta horiek ezagutuko ditugu telesailean. You're a long way from home, Freydist. I am on a mission. Bikingo kristauen eta bikingo paganoen arteko borrokak erakutsiko dira, eta hori da pixkat aldaketa lehenengo telesai horrekin. Orain bikingoen bi bando bezala daude. Eta, bueno, familiak, leialtasunak eta botereak garrantzia handia hartuko dute pertsonaiek aldatzen ari den mundua nabigatzen duten bitartean. Eta jakina pertsonaia originalak ez dira egongo 100 urte pasa direlako, baina haien ondorengoak ezagutuko ditugu. Pixka testosterona festa. Bai. Wow, bai. Burura etorri zait, nahiko sonaduk izuen mutil baten bideoak, bideoan esatezun, Vikings munduko serio honena, baina erderaz eta biro batzuekin, baina Vikings munduko serio honena, joder! Eta pentsatzen aritzen, mutila gongoa etxen, urduri, trailer hau ikusita, en plan de, Baina bakarrik pentsatuko du hori. Tío, es que... Joder! Bai, en plan... Zeun nadan! Bueno, testosteron asko ez dauka, baina violentzia egurra eta kaina pixkat ere badauka, naiz eta emakumezkoak protagonista dituen urrengo telesaiak.
Ze Killing Eve bueltan dator, eta hemen superfanak ara. Superfan, azkeneko denboraldia. Bai, hori da. Laugarren eta azkenengo denboraldia atzo estrenatu zen. Lehenengo atala ikusi daiteke eta hemendik aurrera astero bat ikusi ahal izango da, guztira 8 izango ditu. Eta trailerra ikusi nahi. Ez, nik bai. Eta ez entzun eta ez ikusi, beraz, zuek hitz egin, baina nik... Zorrai, hori pasatzen dizu ingelesa ulertzagatik. Kasko kendu ditut, Someone has been killing members of the 12. I need you to continue the investigation. Espien thriller britainiarra da Killing Eve, eta Villanelle hiltzaile psikopata Jodie Comerrek antzeztua. Errespetu bat, Gaina, okerrena dago, juri dela, Villanellen ez Jodie Comerren nahi bale, baina Villanellen personajearen superfana. Superzalea. Superzalea nik arazo badauka. Telesaiak ikusten ditut eta pertsonai bat asko gustatzen balin bazait, gero bere jarrerak barneratu egiten ditut. Justifikatu dituzu gainera? Ez, barneratu egiten ditut pixka bat, eta bihurtzen naiz pertsona hori, ez? Adibidez, guain dela aste batzuk egon Anjas Lake dat ikusten, eta konturatu naiz, egun horretatik aurrera, arroparekin pixka bat gehiago joraztu dudala, Carrie Bradshaw ikusten. Nik ikusten dut Killing Eve, eta ikusten dut Villanelle, eta izan nahi dut bera, baina ez dut inolakatu nahi, baina pixkat izan nahi dut bera. Bidea, telesaia daola egin da empatia garatzeko margena dotartea utzita. Zer ikusten zu tipa bat akatzen jendea zibilizapla inongo gabe, eta, guai, ez diozu empatiztatzen zu tipakin, kuriosoa da. When does the show start? Bueno, batu hasi zen, ez? Esaten ari nintzen bezala, Villanelle Jodie Comer da, eta beste protagonista MI5ko Eva Polastri da, Sandra Ok antzeztua. 2018tik gauza asko aldatu dira, telesaia hasi zenetik, baina bien arteko harreman toksikoak aurrera darrai. Eta toksiko xelebrea da. Ze batek besteak atu nahi du, baina elkar maite dute. Zoragarria da, guztiz gomendagarria da. Oso gomendagarria da. Eta umore puntu hori, eta bidoia, eta dauzkaten elkarrizketak oso gomendagarriak. Eta pertsonaje mitiko batzuk, telesaieko pertsonaje mitiko batzuk ere, badatoz bueltan denboraldi honetan ez idoia. Eta Comerez gain, Fiona Shaw eta Kim Bondia berriz ikusi ahal izango ditugu. Eta Anjana Basan, Robert Gilbert eta Marie-Sophie Ferdan ordea aurpegi berriak izango dira. Baina uste dut, 3. denboraldia ikusi behar dudala... Berriro, 4. hasi aurretik ze... azkeneko estena buruan dut, baina bestela, denboraldia orokorren... Pixet giro ulertzeko. Telesai horretan grataiteke inautritako kantu bat entzuten ari zalea super happy, eta tipari dela norbaitak atzen, inungo arazori gabe. Bai, baina igual akatu beharrekoa zen pertsona. Baina... Hasiera batean, Fleabag telesaiaren sortzaileak Phoebe Waller-Bridgek hartu zuen pertsonaiak inspiratu zituen Luke Jenningsen eleberriak egokitzeko ardura, baina azken denboraldi honetan Laura Neal da showrunnerra. Eta Laura Nealek zuzendu ditu Sex Educationeko atal batzuk, The Secret Life of a Call Girl eta My Mad Fat Diary beste batzuen artean. Hemendikan niretegin ez dakit zer egin behar den change.org horietako bat, edo dena helakoa. Norbaitek aldu nunbait jarri mesedez My Mad Fat Diary, esanet plataformaren baten, ze. Serie txarra da. Osea, da munduan ikusieten serio berena. Eta ez dago inun. Ja, gaina pirateria oso gaizki dago, baina inork ezin da deskargatu inondik ere. Da, uste, esango nuke YouTubeen, badagola, olen, nik YouTubeen ikusi nun bere garaian duela 8 urte. Nik bere garaian deskargatu. Baina, mesedez. Ni doia eta disko gogorren arteko harreman emozionala ere toksiko xamarra da. Bai, Villanelle eta beaki. Eta gainera, usteet badela serie bat nahiko ezaguna gaur egun inun ez egoteko. Eta, norbait, mesedez, norbait, egin zerbait. Nik Jodie Comer hor ezagutu, non?
Nik, ez, nik ez. Ah? Bale, barkatu. Zuek abesti honekin? Saltu iten dugu. Baina, iten duenean... Ai, eskorain etzaitateako, zain nahi zentzuten horrela, baina... Nahi zu berriro entzun, zatiren bat, ontsa aldaketa hori? Bai. Hor. Txispun hori? Ez ez du ezer esaten? Ez txarangan bintzat, isilik izaten gara. Zago nuk ez ez. Kontatuko izeta, anekdotat oso kuriosoa, dala. Baina txain uste eta maiak zerbait. Guk esaten degula, lezo. Eta esaten hon, tolo esat ez da sartzen, hau zer esango dute. Tolo! Guk asko jota esan dugu txispun. Bai. Txispun onomatopeiko da, ze platerek egiten dute, eta bomba egiten du, pum! Ez que, guk hau jotzen dugu ere tanborra dan, orduan... Baina tanborra dan adidez, kaja redoble konpas horiek ez dira egoten, ez? Tapatan, tan, trapata, tapata, trrrr, tapatan, Ez. Nik uste, Donostiako danborra dan gaui bilera edo txispun jotzen dela, baina konpas horiek ez direla egoten, ez? Ez, baina guk egiten dugu zet, txaranga jotzen du hasierako zatia, isilunean, lezo, eta azten da temporada, tereren, esango nuke, enaiz oroitzen. Lezo! Bai, baina esango nuke garrela dela. Ba, pirata Jose Luis Moreno pirata ezagutzen duzu, Buenafuenterekin saxofoi jole bezala denbora asko pasatu. Eta orain zetan ganarekin. Zetan gana. Pim, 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 azten da jotzen hor Espainiako himnoa. Aiba. Eta, de repente mundu guztia ze pasatzen. Aiba. Baina, kontatzen bali mazate, sardaiteke. Eta... Eta, bueno, aurten ere pirata ikusi dugu inauteritan gurekin, eta beti da katxonderako aizaki bat. Kontatzen hasita pirata dauka oinaren zatitxo bat protosikoa, eta horregatik deitzen diote pirata. Eta inauteritan garai batean trafikoa irikita zegoenean, eta oina utzi kotxe baten gurpila bainetik pasatzen utzi lurrera bota eta kotxeko gidaria zea batean eta porlakoak eta gehiago. Gaixoa. Ai, gaixoa. Idoia da bila uzkudun, mila esker, eta, bueno, inauteri doinu gehiagorekin egingo dugu aurrera. Ez dakit geratu zaigun egia esan hemen nola zaleagaren kirinif pixka desmontatu dizugu, baina... Ez utzi dizuet hor, zuek jakingo zenuten, baina, bueno, edukitzeko hor plana inauteri osteko depresioa pasatzeko. Bai, hori ere behar izaten da. Izue, kantonekin inauteri giroan egingo dugu aurrera. Bueno, Idoia, inauterien maitale gorrota alezaren horretan, ez dakit zer, gutxi falta zen inauteriari, Bueno, baina, inauteri bukaera ona opa dizuet. Eskerrik asko, aio! Eta izue, zuek Idoia gurtu dugu baino geratu hor, inauteri ninguran jarraitu behar dugu izketan, eta inauteritako ahots askorekin hitz egin behar dugu aurtengo inauterien prestakuntza estresante eta espresonen inguruan, eta orain arte festa nola bizi duten ere kontatuko diguten noski. Juri, bale, ajeakin gaudela, baina pixka disimulatza daukazu, ez? Dauka. Guau, errepente ikusi etor estatu bat, hilik. Saiatu naiz, egiten horrela. Juri, jazta, bagoa, bain txaranga bat harrapatu, eta... Eske pentsatzen nahi nintzen nire atzeko teloio irakitze balin badet. Hortik txaranga bat pasatzen izango dira. Hor dago kuadria bat, ama tabernan mozkortzen momentu honetan. Ordu pasatxo eta ja librea. Juri resoka dauko!
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Amaiak txaranga baten atzetik ies egin digu, baina gero etorriko da. Etorriko da? Ez dakit. Nik uste dut ez dela itzuliko, Gutaz paso indoia? Ez dakit, ikusi duzu nola joan den saltoka? Eskin dut 13-14 bat? Nola joan den saltoka? Nik uste dut... Itxein ebide ikusi, pixkat tontoi bezala egin digu. Esan du argazki bat ateratzea joan behartzula, eta atera da hemen laborategiko atetik, eta saltoka hasi da. Bueno, iso. Bai. Jarraituko du. Bai. Gero trago bat patuko eta listo. Amaiak edo zuk? Amaiak. Ah, vale, perfecto. Bera, junda. Ah, bai. Agur Amaia. Maite zintugun. Begira, sandu inigok ez, nik resaka nuela. Egia esan ez daugata inbesteko resakarik. Pozik nago, ze nire atzoko mozorroa inigo arrakasta bat izan zen. Etzen gutxiagoako. Baina gauza bat onartu behar dizuet. Bai zuri eta bai entzulei. Nahi nuena baino diru gehiago gastatu nuen mozorrorako. Hasi nintzen pentsatzen, mozorro honekin, badaukat arropa, ze niri etzait gustatzen, eta nik uste dut inauteri zalei benetan etzaiela gustatzen, dendara joan eta ja pres dauden goitiberako mozorro bat erosi eta jantza. Ez nik uste dut gustatzen zaigula, ikertzea, amaren gauza hartuko dut, lehen guzinak utziko dit beste gauza hau. Merkatutik bueltat eman, autopatuko dut. Merkatuan beste artisaunek saltzen ditu hemen belarritako batuk egian. Bakoitzari kontatu inauteritako diela. Hori da. Konversazioa sortu. Hori da, eta hartu bestea, eta baino egia esan, uste baino diru gehiago gastatu dut, eta uste baino denbora gehiago, behar izan dut, aurtengo mozorroak prestatzeko. Hori da kontua, ez dala bat. Ez dala, mozorroa eta 3 egun horrekin, ez. Tolosar bataz bestekoak erabilitzakegu 3 mozorro. Bai, hori da, horrelako zerbait. Gehitu hartzaio, dianarako lotako arropa ere eskura oki bar dezula, nire adibidez astelen gauean gaur, berriz ere txarangara joateakoan, eta txarangarekin amaituta, aurpegia berriro pintatu, eta garbitzerakoan gustatzen zait paiazo mozorro aukendu eta beste gauza bat eta zerbait eroso jarri gauerako. Erosoa baino mozorroa. Bai. Baina, igual, ez dakit, poltsiku onak dauzkana, gainera astelen gaua nahiko gau arraroa da, jende asko tortzen da herrira, norberarena ez denaren maitaleak ere ibiltzen dira, beraz zeinauteritan bazabiltzate, edo tortzukak bazarete, kontu edo zibiliz, jende asko dabil, eta horre, estutasun horietan kaleskin batean hola ez dakit zetzea kontuatzen, eta mobila ostu dizute. Badakit ostegun gizenean izan zirela horrelako kasu desente, kartera eta mugikorrena, atzo ere batemat kontatu didate, beraz, kontu zibili, eta orduan gustatzen zaitola, egun guztian zer, ibiltzen naiz pixkat, mugikorra, paiazto jantzia, espaldi erosi nuen, erotxe txarangarekin eta ateratzeko, eta poltsikoak barruti dauzka, orduan pixkat liosoa da, imarrezu askatu, edo lagunen batek poltsoa da imadarama, berari igual mobila eman, edo horrelakoak. Eta orduan gauean, beste erosotasun batekin, recycling, edo zer gauza beste urtetako hartu, bero xamarra dena, eroso xamarra dena, horri ere reparatu hartzaio. Eta aste arterako, beste jantzia. Nik biharkoa ez dizuet kontatuko, baina... Ez kontatu. Oso gustora etako nahiz. Sareetan nagian jarriko ditugu gure argazkiak. Gaurko oren bat ere igudu nik dagoeneko, eta antxe gabiltza txarangarekin jotafu. Azkenean denbora asko pasatzen dugula mozorroa prestatzen. Eta
esango duzu, baina festa da, bai, festa da, baina estresatu egiten gara. Ze aurten oso berezia izan da. Otsailaren 10ean jaso genuen albistea. Tolosak inauteriak berreskuratuko ditu aurten. Baina egurtegiari... Nork emantizun berria, primizian? Inigo esentzia elorbidek emantizun. Primizian kontatu garen, naiz irratiko lankideekin? Hori da, pentsa, bai. Ez dakit peli edo oinat zein zegoen gaueko arian egiten, eta eurekin aritu nintzen, bai. Hori da, primizia eman genuen, baino hori, dagoeneko otsailaren 10 zen. Eta inauteriak aurten otsailaren 24ean hasi dira. Ostegun gizen otsailaren 24ean izan delako. Beraz, hortxe, 10, 12, 13 egun besterik ez genituen inauterietarako prestatzenko. Ze egungo testu inguruan inauteriak ospatu ahal izateko Tolosako udala eta herriko elkarteak elkartu dira eta hainbat bilera egin dituzte aurten. Hasieran badakit inigo oizuk nik baino gehiago jakingo zu tirabira asko egon zirela. Etzela erraza izan, baina Eusko Jaurlaritzak osasun larrialdia amaitutzat eman zuenean udalak jarrera aldatu zuela. Zuen beste aukerarik ere izan. Hori da. Bueno, hemen ez badago pandemiari dagoeneko, Olatzuen alkateak esan zuen atzera egiteko edo aurrera egiteko kasu honetan garaiz bagara, aurrera eta egia esan, lehenago B, C eta D planak ez eukitzea kritikatu dudan bezalaxe, onartu behar da, kasu honetan behintzat aurrera egiteko eta garaiz erabaki nerosez zuzena hartzeko gaitasunari izan zuela udalak eta Olatzuen alkateak, eta hori ere aitortu hartzaio arazorik gabe, beraz, bota zuen, aurretik egia da tirabirak bazeudela, inauteri ez ofizialak izango genituela, batzu den hainbat gauza prestatuta, eta horrexigatik batzuk utxutxean ere ezkintuzten harrapatu, baina, tira, orgen biltzan, borrokatxoetan. Alkateak abisatu zuen alere ezinezkoa izango zela ohiko programazio osoarekin aurrera egitea, baina alik eta ekimen gehienak berreskuratu eta antolatzeko prestaketa lanean ari zela udala. Eta hori bera egiten hasi ziren, Tolosako elkarte, kuadrilla, musikari eta inauterizaleak. Azkenean, ia ekintza guztiei eutsi die Tolosako inauteriek eta inauteri berezi hauekin gozatzen ari gara erabat. Baina horretarako, azken 2 astetan segulako sprinta egin behar izan dute Tolosarrek dena prestatzeko, ze hilabeteetako lana 10 egunetara murriztea ez da lan makala izan. Horrengatik, hainbat inauterizalekin hitz egin dugu, eta galdetu egin dugu nolakoak izan diren prestakuntza lanak, ea estres maila nolakoak izan den, azukrea igo den, edo ez, eta horixe, galdezka joan gara, eta zeinekin hasiko gara inogo? Nik uste txarangekin. Txaranga da inauteriaren epizentroa. Hori da, zutabe nagusia. Txarangatik edatzen hasten da musika uinak bezalaxe, festa berare. Eta Kolo Tarragona musikariarekin eta Sukalde txarangako zuzendariarekin aritu gara. Ostegun gizenean aritu ziren dagoeneko kaleetan barrena. Eta lehenengo galdera horixe ez, nolakoa izan den pixkat prestakuntzazken orduko hori, kontuan eukita txarangak fitxaketak eta antolakuntzak eta logistikak eta horrelakoak behar dituztela. Garbi esaten baditut urduri egon naiz. Inauteriak ospatuko zirela esan zikutenean. Ez nekien zer erantzuna eman behar ziren txarangako kideak. Gure txarangan harremanak banaka egiten ditut. Eta beraiekin impresioak komentatzen, gustatzen zait. Ez da beste txarangetan bezala, ez? Daolaia talde bat osatuta. Gurea ez, batzuk Donostitik handatoz, gero beste batzuk hando indik. Gehienek Tolosarrak dira, baina, denetatik, talde batua. Baina, urte pila batia dara mate Tolosara etortzen eta ja Tolosarra ez dela. Batzuk libre zeudela, beste pare bat kanpoa zijoaztela, baina beti dago ordezkoren bat eta talde oso polita osatu dugu. Gero musika eskolatik ikasle batzuk ere ekatzen ditut, baina generalean orokorrean nahiko da. Horixe, normalean bertako eta kanpoko musikariak nahazten dira. Eta nik uste dut jende askok ez dakiela.
Gertatzen da hemen da, ez dakit hau egia esan bigarren kafean kontatu dudan, edo bazkalosteko tertulia bat izan dugun dela gutxi eozin beste testu ingurutan. Baina beste irratxegi baten ez. Ez, baina ez dakitela irratien edo, hemen ere, aizue, bigarren kafean oso natural eta oso barrutik hitz egiten dugu, eta orduan, askotan konbertsazioak non diren ere, ez daukat oso garbi, baina herri asko eta festa asko batzen gaituzte, elkar banatzen ditugun musikariak. Tolosatik joaten dira Donostiara edo Tanborradara edo San Ferminetara edo ez dakit, Leitzara edo Euskal Honora jotzera, eta era berean Tolosak jasotzen ditu musikariak inauteritan beste hainbat lekutatik, eta azkenean elkar ikusten dugu edo elkar ikusten dute askok, festaz festa, eta gaur txaranga batekin hemen, da bihar bestearekinan, batutan elkarrekin jotzea gokitzen da herri batean, eta hurrengo festetan, beste herri batean, bi txaranga desberdinekin egon zaitezke, baina elkar ikusten duzu, eta inauterietan bertan, ostegunean, sukalderekin egon daiteke norbait jotzen, ostiralean beste txaranga batekin, igandean ez dakin horekin, astelenean beste batekin, hori ere gertatzen da, eta jendeak inauteriak ere pasatzen ditu, txaranga jotzen da, horren inguruan ere, eta kanpoko eta bertako musikarien inguruan, aritu zaigu Koldo Tarragona. Lehen aipatu dudan bezala, sukalde txarangako musikariak lurraldeko hainbat tokitatik datoz, Hernanitik, Donostitik, Tintxerpetik, Andoaindik, askok, baimen askatzen dute beren lanetan Tolosako inauterietara etortzeko. Aurten bi kide izan ezik, betiko prestakuntzari eutsi diogu. Fidagarria dira sukaldeko musikaria. Horixe, bai, zoragarriak dira, sukaldeko musikariak, eta egia esan, gure kasuan adibidez, eroetxe txarangarekin harreman oso estua dago, eta ostegun gizenean guk atera aurretik, eurak ja martxan izaten dira, ordutegia pixkat esango nuke solapatzen dugula, euren azken txampan behintzat etortzen dira elkartera, gure afal ostean pieza batzuk jotzera, eta joaten dira, eta gero beranduago gu ateratzen gea, eta dugu goizeko 3 arte egon ginen ostegunean. Eta hor ere sortzen dira elkar zaintzak, elkar harremanak eta musikarin arten oso giro politiak, eta egia esan zer horrek egun oso igual jotzen pasatzen dezunean, afalostean tragotxo batekin eta hasi horretik beste txaranga batek jotzeare, eskertzen da, ikusle bezala gozatu alizatea. Eta horrexegatik ez dagoeneko ostegunetik ari dirako galdetu diegu. Gaur entzungo dituzuen testigantzak guztiak azken egunetan jaso ditugu, ez dira gaur bertakoak, ze azkenean jendea oso liatuta ibiltzen da inauterietan, eta hor ikusten pixkatekin joan gara denak biltzen, eta Koldoren kasuan ere, behintzat aukera bazuen hitz egiteko, bai ostegunaz, bai ostiralaz, eta pixkat inauterien hasiera hortaz, eta galdetu genion nolakoak izan diren, eta ze sentitu duten orain arte. Sekulako emozioa sentitu dugu. WhatsAppeko taldea dugu osatuta, eta egunero gure artean komentatzen ditugu azken albisteak, impresioak, denak daude ilusioz gainezka. Atzo afarian eta gaueko irteeran egia esan da batzuei emozioaren malkoak ateratzen zitaizkien. 2 urte elkar ikusi gabe, telefono bidezko harreman hori mantentzen badugu ere. Harreman aski politak sortzen direnak, musikari, elkarte, herriko hainbat jenderen artean, eta egia esan hori oso gauza polita da, baina txarangetaz ari gara, eta badaude, inauterietan ere, oso bizkarrezur, oso muginen dauden bestelako ez dakit egitasmoak, antolakuntzak, ez, Goiuri? Bereziki, astelenita egunean, gaur Tolosan, zaguarri nagusitako bat izaten da, aisialdi taldeak, euren karrozekin, ateratzen dirala kalera, dantza egitera, mozorrotuta, egoten da pike pixka bat, aisialdi taldeen artean, eta badakigu hau izaten dela, normalean hilabeteetako lana, aspaldi hasten direla prestatzen gaur astelenitara iristeko mozorro eta ikuskizun dotoreekin, baina urten ez da horrela izan, beraz galdetu diogu Kirikino aisialdi taldeko Iban Asenjori, eta ea zer kontatzen digun. Estresa? Ez
ez da errisa izan, baina uste ondo solventatu deula. Gure lan urte normal baten iraien hasten da. Gaia aukeratzen eta mozorroak enkargatzen. Egia da, iraietik inauteritan ez gaudela bakarrik gai honekin, baina bai momentu batutan eskentzen diogula indarra handia, ez? Claro, aurten 15 egunetan dena egin behar izan dugu. Uste moldatzen jakin deula, ez? Eta horret egongo dala gakoa. Aurtengo inauteritan jendeak moldatzen jakin du. Ez ditugu ikusiko horreko urtetako muntaiak, beste zerretik ikusiko dugu, ez dut esaten hobeagoa denik, ez dut esaten okerragoa denik, bai ezberdina, eta, uste, sorpresa bat baino gehiago ekarriko digula orokorrean. Eta esialdi taldeetan, berdin, ez? Azkenean uste, muntaia honditzen zijoala urtetik urtea, eta urten zerbait xumeagoa egitea egokitu zaiguna, eta, guk gutxinez pozik gaude, egingo dugun eskaintzarekin. Egia esan, nabaritu ere, bai, zerbait nabaritzen da, noski, kaso beraiek ez, dantzak hain zaindu edo tal, baina... Jantziak adibidez, badakigu gaur erabaki dutela, noski ez dute 10 egunetan ez du denborarik ematen 200 aurrentzat soinekoak edo jantziak egiteko, eta aurten erabaki dute bakoitzak etxetik ekartzea, eta gero ezaugarriren bat jarri diete, denei pixkat homogeneidade puntu bat emateko, eta dotore asko zuen. Bakoitzak etxetik, eta badu bere xarma horrek. Bai, hola, Max Mix moduko bat egitea, hori da, inauteriaren estrategitako bat batzutan, ez? Zer jantzi jakinez eta bapaten, hemendik ganbaratik edo armariotik hau da beste elkartu eta aurrera egin dugu. Baina inigo ezin dugu aztu inauterietan beste zutabe horietako bat tabernak direla. Bai, eta zoritxarrez aurten oso inauteritako gotorlekutxo diren eta normalen, Tolosarrakaren oke inauterietan ere badozkagu gure txokotxoak pixkat herria betegi dagoenean zirkuito ohikoenetik atera eta txoko goxoak eta lasaiagoak izateko, eta horzen itako batzuk ere faltan botako ditugu. Guk adibidez, gaur eroetxe txarangarekin goizetik atera garenean, gure ohiko ibilbidean geldileku ezinbesto direnak eta hortxe kalamarrak eta porroiak ateratzen direnean, garagardo eta txakoli porroiak eta bestelakoak, eta gaur improvisatzea gokitu da, eta leku batzutan egarri pixkat ere pasadu gutartean batzeu delako ez da, baina tira, bide tabernako Aitor Martinekin aritu ginen. Tolosako taberna handi bada, Euskal Herri plazan dagoena, hotelaren azpian, handienetakoa izango da, eta bertan jende mordoa antolatu beharra lanerako. Eta antolatu ere antolatu dute, baina pentsa, lana lepo egin da. Egia esan pixkat sorpresatu gauze digu, azkeneko bi astena izan da, ez bai, azkeneko desizioa izan da, goazen dena ondo antolatzea, eta gero azkeneko momentun kendu behar balin badeu, gauzak regeneratu o konservazioa temen behar badeu, ingo deu. Baina printzipio zen behar deuna da, prestatu karnabalak, baina gainak karnabal potente batzuk prestatzen, eta gero jungo ikusten ez da, martxan. Eta gero proveedoren aldetik behar bakien nola ibilikean, orduan behar ere bakie, igual prebisioa gatzegean mot puntu batzutan, igual araiakin, eta gero beste batzutan luze, adibidez ogiakin. Guk ogikin ez genekin 30 boltsa ogi gastatuko nintula bakarrik egun baten. Eta orduan olako gauzetako proveedorek portatzen egia oso ondo. Guk historialak, daukau sortea 2008ko karnabalan historiala da ikusi deula, eta orduan gutxi gora bera, gia bezala jarrita, zenbat ekipoa behar den, zenbat material behar den, gutxi gora zenbat bukaioen goiten, eta holako gauzek, pixkat azpiegitura horrekin nahiko ondo jungea, ez da, guainikan asko gehatzea. Baina, egia, errexago izango izatekela, igual denbora gehiokin inbarba genu, azkeneko egunen, ostegun gizenen kontratu egiten eginen. Izan zan pixkatena frenetikoa, baina, haigia. Babiaku, enpresa eta hotelakin betena batea gituta, igual 37 pertsona ego. 37 lana dago.
gaina lana hau denentzat, ez kontratu duzko denentzat, lana hau denentzat. Igual, ostegun gizenen eukien ditun servizio baten 10 pertsona sukaldarin, sukaldari, 10 sukaldari, eta 14 pues, entre camareros, igual bokaio saltzen, azkenen jabearen dandolo todo ontzan, eta bueno, denak hola bizkat. Baina, zute, igual, servizio bat ostegun gizen baten ondo ateratzeko, igual 25 pertsona batea lan egiten, taberna batean. Ondo dizua inauteria baina arte bintzat, eta ari zeate... Bai, ondo dizua. Oendikan, pentsatze du, prebiziok zertako baliutuela, baina egia esan gaur egun ez dakigu nola zer pasakoan. Gaur ez genuen espero adibidez hainbeste lan eukitzea, gaur ostialmen. Eta, bueno, bengoz ondo dizua, bai, baina beldurakin bizkat. Azkenen, bizkat hobeto antolatu genezaken, bai, baina eukideun denborantzako oso ondo antolatu dugu. Ostiralde mehan aritu ginen, Aitor Martinekin, eta hori zioena, esaterako ostiralean ez zuela horrelako kolpea espero, eta, ostiralean bigarren kafe tarrak aritu ginen, parrandan eta dantzan eta afaria eduki bena. Txarangaikin eta gustora, eta esan jende mordoa zebilen tolosan, beraz, horre ere, kalkuluak egitea tabernarientzako ez da beti erresa. Beste profil bat, beste figura bat inauterietan beharrezkoa dena. Nola esango du, Eneko Artzuaga da musikari polibalientea. Bai. Valientea. Bai. Poliausarta. Bai, inauteritan musika beharrezkoa da, askotan, bai, kanpotik txarangak eta zegize, baina herrian bertan, horrelako musikariak ikusitzeak ezunak behin sakso hartuta ez da gize txarang alternatiboan, asteazken gauean, esango nuke Eneko zegoela helikoiarekin. Saksoarekin egongo zen, ez dakite, ostegon gizenean edo ostiralean. Larun batean badakit, gero entzungo dugu Maider Iglesias, erraldoi eta buru handien konpartxa, eta hor, dultzainarekin ari zen. Etengabekoa da. Eta egia esan, horrelako musikarien lana ere eskertzen da noski, eta Eneko hori galdetu diogu, bere, ez dakit, estresagatik, antolakuntzagatik, nolako izan den, eta, estresa baino, hoxe kontatu digu. Aurtengo inauteri nahiko improvisatuk. Estresik ez. Kontu izan da gehiena lanetik nola libratu. Enugalago bate asmik, jai hartzeko bate asmik geneukan, eta azkeneko momentu behi egaitorri eta bi egun hartu hil izan ditut, eta gainen jakin gabe, oendik txerangak ateako zian, ez? Batzuk banegin ateako ziala, eta beste batzuk ez horren, nahiko improvisatuk, eta normalen aste oso hartzen una, bi egunetan gehatu aurten. Bi egunekin nahikoa, hainbat eta hainbat ardure jeltzeko, ze galdetu dioguenek hori bere planagatik, zenbat instrumentu, zenbat saltza? Plana urtengoa, betikoa. Horko sozialeko txerangagin ateago naiz. Betiko egin, beste egin ez dakio. Eta oso horko txerangan disfrutatzen asko, eta betiko egin jarraituko du. Hor sozialeko betiko giro eta gustatzen zait, eta urten behin ikusteten jende eginde horrote naiz. Eta tipo horta, beste gabe. Gero, txarangaz aparte, erraldoiak injotzea tokatzen zait, dultzaina egin. Eta gero, beti horri biltzez eskin mareatzen, saksua, helikoia, komodina, betiko komodin jendea. Eta horrelako komodin jendeare behar du inauteriak, baina musika instrumentuak etxean utzita ere gozatu ote daiteken, galdetu diogu Eneko Artzuagari. Eta gero, instrumentu gabe ere, disfrutatzen. Azkeneko eguna jatzea, eta gau ez ere aitzen eizen ez jotzen, azkeneko eguna izatea disfrutatzeko, lasai ibiltzeko, trago batzuk hartu, eta ordu honen etxea. Azkeneko eguna azkeneko kartutxu berretzen.
Eta aipatu du berak, erraldoi eta buru hondien konpartxarekin ere ibiltzen dela, aurten kalderotan ezin izan zuten aritu, hori kontatu digu Maider Iglesiasek, baina, larun batean, ez aldun eta bezperan aritu ziren Tolosako kaleetan, eta datorren igandean, piñata igandean, gero eta gauzak gehiago gertatzen dira, pixkate inauteri osteko horri bisitasuna emateko, eta bisitasun hortan, erraldoiak eta ibiliko dira. Maider Iglesiasi ere galdera berdina, ea nolako izan den, prestakuntza hori, ze jende gazte pila, erraldoiak euren sorbaldetan hartuta, dantzan, musikariak, eta, hoxe kontatu dugu. Izan da, izan duzuna, espres total. Osea, berez gu kalderero goizen ateatzea, baina urten ez digu denboik eman prestatzeko, eta orduan aldeun bezala dana prestatu gea, dana zaindu, bizkat garbitu, bizkat tal, eta kalea, espres total. Erraldoi eta buruondien konpartsa honek urtean zeharre lan egiten du, eta askotan izaten zarete, orain inauteriak akaso behar du, prestakuntza berezi bat, eta ez dakit gazteak ere prestu den jateratzeko, azkeneko orduan bate fitxatu behar izan duzu, nola izan da? Berez gu normalen igandero entxaio egiten ditu, baina, klaro, berez etxe duen inauterik, orduan entxaiatzen duzu, baina entxaiatzen duzu bizkat mantxoago, ez da lasaiago, eta orduan esan zigoenen inauteri zeudela, izan da, iganden sartu zituzten pila bat ordu prestatzeko, eta bestela urten zeharde entxaiok eta egiten dira, eta preste hotegia normalen, baina, arraroa izan da urtea, obi urtek, eta orduan, holaxe. Inauteri hauetan, zaldun eta bezperan atera zarete, eta ondoren piñata igandean ere izango duzu tartetxoa, pixkat inauteriaren aje horri edo argi pixkat emateko. Hoi da, esan deten bezala, berez gu kalderero goizen ateatzea, baina nola etzigun denboik ematen, planteatu genuen piñata igande goizen ateatzea, leheno gauza gehiago tezialako de bai, eta pixkat aleitzeko de bai, ez egeatua pixkat, aztuta bezala piñata igandea, orduan, aurten ateako geha, eta igual, beste urtetako, igual hola gelatzeko ditukoa. Izu, badijoaz dagoeneko konpartxakoak gozatu eta eskerrik asko. Mila esker, ondo pasa. Ze girotan kokatzen gaitu musika honeko, Juri? Nola ze girotan? Nun kokatuko zenuke abesti hau orain inauteritan? Zakit. Ez, zaizu... Nun toki batean? Toki batean? Zezen plazan? Bai. Zezen plazatik herrirun segituan izango dira, oraindik zertxo bai faltako zaie bai, baina antxe zezen plaza giroan ibiliko dira paso dobleak eta bestelakoak jotzen, bigantxeekin gazte eta ezen gazteak gozatzen duten bitartean. Baina, tira, guk inauterien estres horri eta antolakuntza guzti horri, gure begiradatxa bota diogu, baina aurrera egin behar dugu, eta laizter sexualitatearen inguruan hitz egingo dugu Idoia Xarmarekin. Epa! Ozen dantzara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Jarraitzen dugu txaranga giroan, inauteria behar bezala gozatzen jarraitzen dugulako, eta egia esan bukatu eta txarangan atzetik abiatzeko gogoz, baina, orain pixka falta zegoz pentsa. Norbaite pentsa lezake sexualitateari buruz hitz egin behar duzu, inauteriak dira, eta jazta, larrua jo, ez, pixka serio jarri behar du, Purra bai. Pixka serio. A ber, zuek pentsatuko zue igual gaudela aztoratuta, inauterik dialako, baina gaude aztoratuta gure hormonengatik. Osea, gure
lotxagabekeriak eta gure bihurrikeriek azalpen zientifiko bat dute. Eta hori azaltzera, etorri da Idoia Sánchez García. Edo behintzat Inigoren azalpena ematera. Bai, bale. Azaldeon. Arratxaldeon. Zuk ere aje pixka ukazu? Bakarrik apur bat. Apur bat. Bai. Gutxi. Zuk amaia aje ukazu? Ez. Hidratazioa importantia da, bai. Ura dan barda. Inauteritan bereziki, Venga. Inauteritan ura dan barda? Be bai. Bai. Ai, ama. Ura be bai. Hori da. Claro, hola, bizitza guztia gauza gaizkiten. Claro. Es que... Ez dut inoiz entzun, edan bardela, ura ez den hori bat bakoitzeko. Baso bete ur, bai. Eta ekiditen dezu ajea zure bizitza guztian zer. Bueno, baino, san nahi dut. Ekibalentzia zeberdina, ez? Txupito bat hartzen duzu bakoitzeko, ur baso bat, baino ronkola bat hartzen duzu bakoitzeko ur baso bat? Txupitoak hartzen baituzu, urrengo egunean bai edo bai eukiko ez ajea. Bai. Orduan lasai. Ez da inzeiken gauzarik argixena, desde luego. Vale. Ez. Hola, inteligentziaren ikuspegiti behintzat ez da baidagarria da. Bai. Ez da, norberan burua sabotaje total. Osa, lan zuzenekua. Vale. Bai. Vale, zure gaiakin hasi horretik Ados. Galdera bat. Zertaz mozorrotu etorri zera. Irratitik entzuten ari direnentzat. Da amaki, jantzi du marra txuri ez? Hori eta beltz, bai. Hori eta beltz marradun kamiseta bat. Erlea izan daiteke. Bai, izen leke. Baina... Eta baino gero, dauga begietan horrela maskara, ez dakit, oso veneziarra, horrelako zerbait. Asmatutako zeo, zer, ez dakit. Ez, apur bat... Freestyle. Patchwork esan da, horako... koltxa bat izango banitzen moduan, hartu eta azten dozula hola satitxuak eta hola xen, hori. Baina traje honek dauken gozali politxena die, honek mangak ez ditxu dala ulertzen zagati dauken holako. Ule honek! Baina zego xo, Bai, ederto. Bakizu zertzean? Esan ba. Ape. Ape. Bai, ape da erlea italian. Ados. Beraz, nola, pixkat veneziarra dan zure aurpegia eta pixkat erlea dan zure gorputza, ape. Gainera, últimamente nago oso Italian mood. Bai? Bai. Ui. Asinaz Måneskin entzuten pila bat. Eta nau kenokago esaten da. Ara. Oso ondo. Hurrengo urten jungo gea hango inauterita. Ados nau. Jo, Baina aurten tolosa, Banga, bai. Aurten tolosa. Beraz, erlea da ape. Bai. Eta listorra? Ez dakit. Badakizu, Listorra badakigu? Bai. Nola badakigula? Itza, italieraz zein. Federico. Moto mitiko baten izena. Despino. Despina. Vespa. Hori diseinatuzun Piaillok, esango nuke, eta esan zion erakutsi zionean diseinatzaileak Piaillo izango zen jabea. Piaillori erakutsi zionean esan zion, sembra una Vespa. Listor bat dirudi. Eta orduan izena jarri zioten Vespa. Vale, badakizu, Daukanak Vespa, daukaneska. Eta listor bat. Bai, hemen maten bat oso listorroa da. Ikusten, hormonak. Aztoratuta gaude. Bai, aji. Ai, ama. Idoia mesedez. Bueno, gaurrak arrioten gaixa, pentsagota purtxo bat, azkenean ez, goia semen aztetxo batzuk berbaitzen, eta orokorrian, esan geike orokorki emakumezkuoi dagozkigun prozesuei buruz induela berba ez, ingoen berba hilekuan koloriena, menopausiana. Eta orduan, esan du, igual izen leike, ez, entzulien beste parte batek, interesgarria baldin badabedan ondako, basati horrendako ekarri dute gaurko gaixai, dala, deitzen dana testosteronan ziklo hormonala. Hau da, askotan eta berreketan noien einien, askotan esango dena izango da, gizonen ziklo hormonala, ez, hau egongo dalako,
eredu edo hartuta gizonezko zisak, baina noski nik uste dut aterkin, multzonen barruan pertsona mota desberdin asko sartuko diela. Izen like emakumezko trans ez hormonauak edo gurot esan edozein gorputz testosterona jariatzen dagoena eta ez dagoena hori aldatu gure danagatik, printzipioz ziklo hau pairatzeko kandidatua edo izango da. Orduan, azkenean seguramente hori gizonezko ibiliko nazela esaten, baina beste gorputz asko bez hartuko diet tarte honen barruan. Zuzena izateko goguakin, edo asmoakin. Orduan, berbaitzen hasiko garela, testosteronak gidatutako ziklo hormonal ontatik, esango zer dan testosterona, ez? Testosterona da, barrabilek sortzen dauen hormona bat, eta bere eginkizun nagusisa, egin baten edo haundixena izango da, funtzio sexual eta ugalkorra gestionatzia edo, kudeatzia, baina bai eukiko hau zer esana muskuluen garapenian, gorputzeko ulian askuntzan, ahotzan tonuan aldaketan, horixe, beste batzun artien. Egisa da, horrek emuten duzkula pista bat esateko bizitzan ziar testosteronak pairatzen ditxula fase desberdinak edo, hau da, azkenean bizitzako etapa desberdinak markatzen fango da baten, eta horre gure dago esan eragin aukiko dauela zuzenian pertsona, pairatzen dauen pertsonan egoera fisiko zein mentalien. Adibide moduen, testosterona maila baxuak erlazionatzen die balduan nahazmenduakin, irritazioakin, depresio sintomekin, sexu grina eta tentetzetan eragina eukitzen da, orduan, dala presente, emakumezkoen kasuan estrogenoak dien moduan, azkenean gehixenak danen gidaritzan doia zenak moduan, testosterona izangoa kasu honetan gizonezkoentzat. Kuriosiade moduen esangot, ez da nahi igual gauza bat oso ezaguna dela, baina existitzen da gaixotasun bat, deitzen dana síndrome de déficit de testosterona, kuriosoa badabe, biztalerixan isa uneko 10 pairatzen dauen gaixotasun badala, eta, gisa da, behin diagnostikauta, normalian tratamenduakin ondo erantzuten dabela, baina, gabezia hori eltzen dela puntuan, nun hori defizita diagnostikatzen dan, eta gaixotasun moruan katalogo, beste barik. Eta gero, beste kuriosidade moduan, esatia testosterona berez hormona maskulinua badabe, emakumezkoak ekoizten duela, kantidade txikinautan badabe, noski, baina, gizonezkoek estrogenuak eta badituzten moduan, gure kasuan apurtxo bat badauze barrabilez gain, giltzurrun gaineko gurinek jariatzen dauen hormona bat dalako. Asi. Egia esan aurreko astean ere ipatu nun, baina nik inauteri honetan ere nabaritu dut badirela inauteria deskubritzen ari diren benonaldi gazte batzuk testosterona feste ikaragarriarekin eta gainezka, ez? Aurreko larun batean duela bilarun bat, kalderero festartan gogoan dut kaletik txarangekin punk oi kontzertu bat zirudiela kaleak aldezarrean eta noski horre bultza festa hartan, eta ondo pasatzen ari ziren, baina dena mutilak ziren, eta kale ertzetan, ginen batzuk, eta neska gehienak ere kale ertzetan, en plan de, hormonak dantzan apurtu. Hormonak eta espazio publikoaren jabe direla uste duten asko daude. Eta maskulinitatearen gorazarrea eta hola bat zegoen. Badauz hor, temazo batzuk, momentu baten asaleratu di. Gainera etara dituzu, badaude gainera musika estilo batzukin oso lotuta. Batzut punkoia, baina punka orokorrean, eta jarrokarin giro batzutan, eta lagun batu genitzen esan dut, gaztetxetan eta oraindik ikusten dira oso jarrera maskulinoak dantzan segun ze estilotan, eta gaztetxe giro horietan emakumeak ere badira, eta kontzientzia, genero kontzientzia hondiarekin, eta hor sortzen dira kontraesan eta talka kurioso batzu. Jarrera horrek azkenean badoia oso lotuta, nik uste dut gaur egun ondiokan existiruten dan maskulinitate hegemonikoan eredu dielain baten. Eta nahiz eta zorionez bagoiaz desikasten eta bagoiaz deseraikitzen, bazkenen errotuta dazen jarrera batzuk izan lehizke, eta, nik uste poliki nahi dut pentsau, beste belaunaldi batzu datozen einean, eta gu guraso bihurtzen garen einean bihurtzen bagare, igual beste mota bateko baloriak transmitituko ditugula.
sartu dugu hemen... Bai, hola, momentu baten, pixkatola gure diskurtso politikoa, baina... Rekupera bengu, bai. Baina agian berri... Bueno, testosteronara bueltau, eta lehen esan moduen, egisa da, hori, gorputzean mandauen testosterona kantidadiak zuzenian eragina dauko pertsona honen osasun fisiko eta mentalien, eta egisa da, gaur egun ondiokan ikartzen dauen gai bat badabe, zehaztasun gehiago emotia gure jakolako, zehaztu diela egin baten, testosterona maiztasunan, jariatzen maiztasunan arabera, eta agertzen dien piko jariapenen arabera, ziklo mota batzuk, esango, usagutzen, azkenen hasiera baten, orkesten da, ziklo hormonal muro, baina, gero ziklo horrik dauke zehazpen batzuk. Orduan, lelena, izango da, deitzen dana, zikloek ekstramotza, eta erderaz deitzen jako bestela be, sindrome del minuto de testosterona. Ui, minututxoa! Bai, eta olaxe deitzen jako, deitzen jako hola, baina berez, dauko 20 minututara arteko iraupena eukileike. Mota gontan emuten dan hori hormona nahazmendu honek edo, hormona igoera honek, esan moduen 20 minutu iraun leike, eta bataz bestez gizonezko bakoitzak 6 eta 7 olako episodio eukitzen ditu egunien. Gainera, zelan da, lotura edo inbaten eta gorputzian sentiru leike bihotz maiztasunan askardura bat moduan, kurioso moduan, ez da gura esan bihotz askartza gatzun bakoitzean testosteronia hemen dagotzula, edo behin behintzat gauza bat bestian zuzeneko eragilea dana, baina kuriosidadia. Gero, beste bat dau, ekstramotaz aparte, egunekua izango dana. Hau da, normalian goizien testosterona mailak oso altuak izaten die, bat azbeste 800 eta miligramo testosterona eukitzen die, eta atzalde partien edo gabe partien analizi berdina inezkero, konturatukaren 400 miligramotan dauela asunto, oza, praktikamente erdixa, orduan, goizien oso atope egon geike, beste energia batekin fan, eta, hori egunien... Horrek, ez dakite sinismen badan, aladan edo eztan, galdetuko dizut, sexu desioarekin eta erekzioarekin lotura du. Claro, testosterona azkenean, esan duen moduan hasieran, funtzio sexual eta igualkorran horren esan da, horren gestinua eruaten dau, orduan nik esango nauke zuzenien eragina daukola batez be hori ez, goizeko erekzinuak eta goizeko horregatik emuten diela, oza, dalako gauza fisiologikua, egoera fisiologiko batei erantzuten dutzen prozesuak edo, ez? Hori izan barra izun, askotan gizonezko goizetako erekzio hori lotzen da pixagurearekin. Bai? Nola? Bai, gure imaginario maskulinoan uste dut, niri behintzat, inguruan hau tokatze zaire behintzat, normalean gizonezko goizean pixagure izaten dugu. Gau osoa, igual zuek ere, bai? Bai, claro. Niko bai, bale. Gau osoan txixe egin espaduzu behintzat, ez? Claro. Niko erajun aurretik, batzutan gau erdin. Bai, ke malo. Izatez, adinarekin hori ere murriztu egiten da, eta gizonezkoek 60 urterekin lo luze egiteko gaitasun falta izaten dute, pixa egiteko beharra sortzen da lehenago, eta horrelako pixa egiteko behar batean gero lokartzeko gaitasunik ez da izaten. Bai, bale. Ez dakit, nire inez hau kontatzen entzun dutanagatik. Bale, ados, apunta. Datu zientifiko horik edo ezagutzarik. Ez dakit zarreman eukileik, kasu honetan. Prostataren gaitasuna murrizten doa, eta orduan pixa egiteko pixa egin beharra maizagoa da, ez? Baina horrek ze harreman dauko horrek tentetziekin. Ez horrek lo egitearekin. Bale, barkatu. Orduan, hasierara itzulita, gizonezkoak behintzat, adin batekin edo, goizetan pixagure izaten dugu. Eta erekzio izaten dugu. Bale. Bi gauzak ia matematiko dira. Bale. Eta, bintzat nire kasuan da, uste, kuadrillako WhatsApp idatziko eta ze pasatzen. Bantxe idatziko eta bukatu eta idatziko. Baina, uste, badagoela zerbait imaginarioan, nahazten dula, erekzio hori pixa egitearen ondorioz dala. Egia da bestalde batzutan erekzio hori pixa egin ostean, beste estimulu horiek ez badago, edo ez badago planikoean, igual jetxi daitekela erekzioa. Erekzio hori relajatu daiteke. Hori beste gauza bada, hau igual pasako duzte izuen orokorrean uste heterosexualagoak zaretela hirurak. Jeiki, eta hasi gauzak egiten, eta zuen bikoteak zate, momentu bat komunetik pasaba. Mitikisimo. Eta orduan, oera bueltan, gauzak jarrai dezake, martxan jarrita balima zegoen, ezta? Baina ez balima dago inorroean, eta lanera bazoaz, igual ja, pixa egin. Bai. Batzutan, badakit mutil batzuk goizetan
behar hori dutxan asetzen dutela, lanera joateko prekarizazioaren presaren eta baitan. Oso praktikoa. Bai. Baina beste batzu, pixegin eta lotara bueltatzen badia dolokia, erekziori joan da, eta agur benur. Ez da horregatik. Eta gogoan dut haintxe monologotxo bat Berto Romerorena galdetzen ziotela. Berto Romerona baldima, maravilloso. Bai, galdetzen zioten zerbait goizeko erekzioari guz, vamos a ver. Eso no es una erección. Hori ez da erekzio bat. Eso es que te estás meando, cabrón, bete. O sea, bai, eta hola kontatzezun, baino, ez dakit honen oinarri zientifikorik badagoen, eta horregatik esan duzunean, nik uste lotura gehiago duela testosterona mailarekin, baino... Esango nauke. Eta zer erosoa pixaitea... Ez dut uste posible danik. Tente don bitarten, ez? Depende ze tentetze maila, nik ez dut uste posible danik. Pixa egiteko ze angulo izaten duzue iztar eta bizkarrezurraren artean? Oia, ma. Ba... Berez, 80 gradu inguruko, ez da? Bueno, gu 80 ez dugu lortzen, baino erekzioa erabatekoa balin bada, ipurdi atzera bota, eta iztarren eta bizkarrezuraren arteko angulo hori normalean guztuti gaudenean, 180 gradukoa dena, bain bar da, tolestu. Bale, baina deserosoa izen bida sensazinua. Bai, baina guztu behar dago, eta... Adibidez, tentetuta balin badago eseritea egitea, imposible izango litzake. Tentetuta balin badago eserita ez zaizu kabitzen komunaren borobila. Horregatik esan. Ez da saiatuta ere ezin dezula. Tentetu gabe ere, segun zure gorputzaren tamaina, komunean zagabitzen. Bai, baino zutik, normalan zuzen egongo zinateke, eta orduan nahiko zaila da, ala ere, tente dauden zakiak ikutu dituzu ezuek, eta ez, zakiak tolesten da, oza, pixkan margen amaten du, baina iristen da puntua, ez duen amar... Depende sema tolestu, apurtu behin leike. Bai, ez du gehiago ematen, orduan, gorputza atzeruntz botata, egiten duzuna, pixkan makurtu gorputza, eta angulo hortan bilatu puntu bat. Txixein biharrian Circo del Sol. Eta goizeko seietan olako puntu. Eta noski komunetik urrundu. Txika. Bilatzeko espazio pixkat, parabola egiteko. Baina... Bai, ez bere saltxa dauka. Que guapo. Osondo. Berez, jatxopetetan gauza superinteresantia sakile eukitxea. Egun bete. Bai. Baina interesantísimo pentako jaten. Nik dakat superarri egon nintzen. Egun osoan biluzik, saltoka. Claro, eske guk hori, sentsazio hori ez daukagu. Eta eskerrak, esango nauke. Bueno, hori mutiek 16 urterekin ere egiten dugu. Eta nik uste... Egun puñeteros badago zakilekin bueltaka. Asko experimentatuko nukela. Nik egun bat zakiakin pasatzeagatik patu ingo nuke. Bai, nipe bai, esan demotu nipe bai. Bueno, depende zenbat. Bueno, bai. Baina oso niretako interesanti izango. Baina aldrebes ere bai. Claro, hombre. Zakildunentzat vagina... Aluarekin markatu, bai, egun batzuk pasatzea ere. Batzuk, iaia Beraia batzuk, esto esan bat. Inoia junda. Hor, azte buru pasa, aluakin. Zentzu honetan badagola beste muga bat, eta da falocentrismoan erekitako gizarte honetan, falorik ez eukitzea balin badaukazu, ojo, horre igual kostago zaigula, ez? Baina experimentazioaren ikuspegitiketan ere elkartruke hori proposatu egiterik balego. Bai, apuntauko zitzen, ez? Egun pare baterako, bai. Bai. Zena, bueno, ez. Galetu. Bai. Inauteria jegirontan eta, bai. Bai. Aukera eman da, ze aukeratuko zenuke? Egun batez alua eukitzea edo titiak eukitzea? Alua. Jo, ezin duda, bai. Ba, seguro? Gizon askok? Bai. Boa, nik uste baiet. Hori izan duzun Berto Romerone monologo bat, saben, Eba Atxek esla da, el Club de la Comedia orkesten sabenian, saben, lako monologo motz batzuk komikuen aurretik. Bueno, bera, komikia zan, beste barik aurkezpen larro horretan, hori da. Eta saben bat, esaten sabena, esala entendiuten, esan den gizartia, hori, emakumezkuetan oinarritxuta gongo balit, esan olakon bat. Ez, gizonezkuek, gizonezkuek titixak eukiko leuzke, hasieratik digo, titixak, baina garatutako bularrak, zua ez litzakela inventauta egongo, ze jente egongo litzak egun da. Olako bat zan, eta olako oso grazitzen duz, bera, gola etxesan, ez da ditu, titixak besten egongo litzake egongo lizki egun dana, eta orduan zelan belarrixekin edo ikasiko leuki dela zua itxen. Jo, behin eskate kontatu zidan titien
honek ez da girinengo oinarri ikerketa oinarririk badun. Uste bagi dela zesango zen. Tipa oso jantzia, feminismoan jarduten duena, eta ipatzen zuen, zegoela antropologian tesiren bat esatzezuna lau hanketan ibiltzetik, bipedestazioa, bi hanketa ibiltzerako prozesu horretan, garatu zirela titiak. Aiba. Eta ez dago, logika asko, zela banketara ibilita, badirudi mamak gehiago zatu behar dula. Hori interesantia da horitu. Baina, ikertu behar dugu, baina, ark esan zidanerako eta kontatu zidanerako zerbait egongo da. Kontua da, lauanketan alua ikusi egiten dela. Eta hori zela kopularako edo harreman sexualerako deia. Eta sexualizazioa, bularren sexualizazioa badatorrela garai hortatik, alegia bipedestazioan bularra hasten dela erakartzen sexualki gizona garai hortan edo zakiluna, egun zela, alua ez dagoelako ja biztan, lauanketan zebilenean gizakia edo gizakiaren aurreko hominidoak eta bestelakoak. Adibidez, kuriosu da bai ez, hori lehen, aborra lauanketan ibiltzen gitzenian, ez, esan duzuna ez, aluan atzetik ikusten zan ibilkera hortan, larrotan etxeko modua beti izan atze kaldetik ero, eta behin ja bipedestazioan eta ja holaxen orduan aldatu zan, eta parez-pareko harremanak hasi ziren gauzatzen. Eta ez ziren bururatu lauanketan zegoen zakilduna buruz gora jartzea eta... Ja, bakitzu, orduan gauzak emute zabien erako. Orduan gizarterik ez zegoen. Ez, baina nahi dut esan evoluzio bat izen zala. Erditximu ginen, ez? Bai, karzu hortan ugalketa, esan gauza bat holaxen, enkajatzia mogan pieza bat, eta gero ja formalda, esutik mantentziakin eta beste aukera batzuk emoa esabaldu ziren. Biaz, interesgarria. Bueno, guztiontara iritsi gea, testosterona maila azari ginela, eta goizetako, eta garbideratu zaigu, zakilalu elkartrukea enbora baterako behintzat egiteko presinatekela. Bai. Behitu, bueltauta kometetan genbiltzen era, ziela existitzen dien, eta zehaztuta dauzen testosterona ziklo horreitara, hori, esan ditugu extra motza eta egunekua, eta egunekotik pasauko egitzen hilabetekora. Izango dala, irakurri otenagatik zehaztapen gutxien daukon fasia ero. Segatik, ikerketek esaten daue, kalkulau dela edo gizonezkoen 160 eukileikela hilabeteko ziklo bat iraunleikela 8 egun edo 30. Hau da, tarte horretan mugiruten da pertsonia. Egon lehizke, gizonezkoak eukiko da biena, 10 eguneko ziklo bat, egongo dango igoera bat, eta gero murrizpen bat, beste batzuk 18, beste batzuk 30, horretan da, zaten zuta. Zabalena, hori nietako zehaztapena falta da, ikertu biharra dauen zeo zerbe badalako, ez? Bataz bestez esaten da, eta imaginauta kontuan eukitzea, 30 eguneko ziklu eukiko baleuke gizonezkuek, 18 garrenien mongolitzakela testosterona piko haundixena, gutxe gora bera. Naizta hilabeteko ziklua deitzu, gure kasuan ez moduen, testosteronan hilabeteko ziklonek eleuke inolako harremanik eukiko ugalketa esaparatuaz, ez ugalketa prozesuakin gauza bat independientik izango litzake. Baina bai aldartearekin, gorpuzkerarekin, eta... Hau gai da nik uste, beti esaten da, ez? Emakumezkoak gara ziklikoak eta gizonezkoak linealak, eta ez da ainolan, eta hori ikusten da, ez? Gerora adibidez, eta hori da gauzat pendiente dauketena, sintetikoki testosterona hartzen da bien pertsonak, ez dakit olako zikluak pairatzen dituzten. Ez dakit hori ja, kanpotik hartzen danean ez, hormona sintetiko hori hartzian, gorputza gaitxasuna daukon hori ziklatzeko, horren gora bera batzuk erregulatzeko ziklo bat sortzeko. Hori pendiente dauket irakurteko adibidez. Gerora, urrengo ziklua zehaztuta dagoena izango litzake urtekua, hau da, egongo litzake urtaro bat nun ikertuta ikusten da testosterona maila altu hauak dien, zein erango zaubien dala? Zein dela? Ze urtarotan urteko ziklu hartuta, ze urtarotan egongo dan testosterona igoera. Sentsazioa udaran baino ez dakit. Nik udaberrian. Nik udaran. Dakat sentsazioa, baina ez dakit, Bai, nire kasuame bai olazan, eta egisa zan, da gauza bat asko harritxo ninduena, ze udazkena da testosterona areagotzen dan hilabetia. Eta de hecho, udan daun nahiko baju. Ui ba. Bai.
izaten da gutxi gora bera, iraia, urria, tartean, justo horre, eulia jausten jakun tarte hortan, bantzanez testosteronak zaien dau, lleba, kuriosidade moduen. Eta gero ja, azkenengo ziaztutako ziklua edo izango litzake bizitza osuan irauten dauena. Oda, hasiera baten esan duen moduan, hormona honek eragina dauko osasun fisiko eta mentalian, bizitzan ziarren muten dauelako aldaketa batzuk, eta horrek fisikoki asaleratzen dielako. Hori da, bizitzan lehenengoz noiz dauko zer ikusitza testosteronak, genitalen garapena emuten danean haurdunaldi prozesuan. Gerora, pubertadian hor nerabezaro tarte hortan beste areagotze bat emuten da, eta helduaruan esan geike heltzen dara puntuan unen nahiko estable mantentzen dan, eta 48 urtetik gora bataz bestez 100% galtzen da kantidadian. Hau da, bataz bestez, imagina horren adibidez komentatu duena ez, egoizian 900 miligramo ukitzen badia eta txaldien 400, kantidade horrek murrizten fango die poliki-poliki. Orduan, jaiotza eta hortzarora limitauko agitzen, lehengo aldiz esan moduan testosterona haurdunaldixan 4. hastian agertuko litzake, eta hori esan moduan eragin zuzen aukiko da genitalen garatzian. Kuriosidade moduan, esangot, garatzen dan edozein embrioi funtzian emia izateko desarrollatzen dela, eta testosterona agertzen danean, irudikatzen dutela, kromosomen hor zer esan aukiko daugiela, testosterona jariatze horri emoten danean, zehazten da garatuko dan embrioi hori, arra edo emia izango dan, kasu honetan. Gerora, pubertadera edo gerturatzean, gutxi gora bera izaten dela, 9 urte inguru hortan, hor prepubertad izango ditzake, ordan azkenean erabezaruan lehengo hasiera horretan, horremuten da sekulako testosterona pikua, hori markatzen dagoela, esan duen moduan, ez? Nerabezaruan hasiera hori, eta aldaketa honek, holan emoten den aldaketa garrantzitsuena izango da, sexu urreina pizten dela, naiz eta hasieran igual ez da nolan identifiketan, baina hori da gorputzean eragiten dagoena, eta azalekuak dien aldaketa sexualak, ez? Bigar mailako karaktere sexualak izango litzakenak. Genitalen garapena, aurpegiko eta gorputzeko ulia, usaina, gantze jariaketa, horratik betete jaku hori bedan, oiez, azten gare gehiago guzeintzen, granuak eta garatzen ditugu, desoreka bat zein beste muten dalako zeran. Kasu hontan bebai, masturbazioak hartzen dau fase honetan nahiko garrantzi, eta horrek bebai egin baten, fit bat moduko bat itxen da, orduan, ja badauku testosterona altu hori, eta masturbazioak eragiten da bebai, piko horrek mantentzen fatia, eta gerorako garapena, normaltasun baten edo mantentzia. Helduarora, esan moduan, heltzen garenean, testosteronak hartuko leuke estabilizazio bat, eta hori, balen esan moduan, 40 urte bitarte horretan, izaten da oikua, testosterona ilututako asaldurak asaltzia. Murrizpenan ondorioz. Eta emuten dan sindromietako bat, deitzen da, síndrome de la irritabilidad masculina, ez da eskusa bat erabiltzeko, baina, existiruten dan zeo zer dan, eta lehen esan moduan, ez? Azkenean, testosteronan murrizte honek eragin leikena, irritazioa kontrolatzeko aproba gaitxasuna murrizten dau, aldarte aldaketak emoten die, eta baina hori ezin lik erabili hori eskusa moduan, bale? Alare honek mito batzuk hausten ditu, ez? Patriarkatuak edo saldu du emakumearen irudi ezegonkor, aldakor, neurotiko bat, eta gizonezkoen estabilidade psikologiko guztiz faltsu bat, saldu da, ez? Bai, saldu da. Zuek uste dezue ziklo hormonalak eragina daukela zuen aldartean, eta aldakorrak zatela, nik ere uste dut, nire aldakorra naizela horregatik. Gainera nire asko guztagaten gauza bat ez, aurke askotan honetaz konstiente edo ez garenian, edo ez da konstiente baizik, eta gero azkenean alduntzen prozesu bate gauzatzen danean, eta nik lehen bada gauzatzen abena, ez naz ni eske dio hormonak, eta eske hormona horrek ni naz, eta ni osatzen nahuen einean, ni naz ni, baina depende segunetan harrapetan doztazu, gonaz momentu modu baten edo beste baten, noski, nik gaitasunakiko gauza bat kontroletako, baina igual beste batzuk ez. Baina da, azkenean, ez esterilizatzia hori, ez? Azkenean da, norberan gain hartzia, norberan prozesu normalak dielako. Eta ez da hori, ez da histerika bana zela.
Eta, bueno, Nei pasatzen zitzaiten leno, hilerokoarekin batez ere, nik beti esaten nula, nik enula nabaritzen neregan aldaketarik edo, igual nere inguruko beste batzuk esaten zuten bezala, nik jartzen naiz, sensibliago, nik daukat hori da. Nik esaten nugun, nik ez den nabaitzen. Mina ez banu ukiko, enintzen ez tenteatuko. Eta urteak pasahala, konturatu naiz, baietz badaudela aldaketak. Eso es mentira. Badaudela aldaketak, agian, batzutan nabariagoak dienak eta bestetan ez, baina dakatela interiorizatuta aldaketa tarte hori edo, kudeatzen dutela beste modu batean, intuitiboki. Baina identifikatzeko gaitasun batzuk beba dauzkatzulako. Hori da, baina konturatu naiz gerora, leheno esaten nunez, eta baina esaten, bai, amaia, bai, baina, bueno, sorte honakin edo, ikasi ezuik beste modu batean gestionatzen. Ezoek esan dezuten bezala. Nire kasuan basan hori, bai kostiente izatia, baina da como hori, para azkenean, para que no te tachen de loca esaten dan hori, ez? Momentu esan duzan, ez que ez naz ni hori rekortando, ¿sabes? Ez naz ni, dizke di hormonak, eta en plan, baina eske ni hormonak naz. Orduan, bueno. Eta bueno, baina izteko komentatzeko naukene dana, helduko gitzen azkenengo bizitzako azkenengo fasera, izango litzakela zahartzarua, eta fase honetan izango litzake nabarmenena, testosterona murrizketa hori, eta gainera fase honetan heldu leike jaitsiera honekero, emon leike gaixotasuna eta dana, egin baten badala zahartzaruan bera, zahartzaruan seinale normal bat edo esan geikena, azkenean gizonezko heldu bat zahartzen doian einean, testosterona galtzen fango da, baina galdera hori oso handixa baldin bada, oso nabarmena baldin bada, sortu leike zeinuta sintoma multzo bat, kontrola ubiako dienak, azkenean ondo esa besizeteko limitantia, azkenean gauza bada aldaketa fisiologiko batzuk emutia, baina gerora zer eragin leuken egunerokotasuneko bizitzan pertsona batengan, azkenean bai eukileike antzadan komentau duen moduan hasieran, loara zuekin, horregatik esaten da, lehen nion komentau duen moduan, nausitzen goia zen enean, loitxeko gaitasun hori galdutzen da, memoria galerakin loturi eukileike, sexu grin falta, eta azkeneko oso nabarmena baldin bada, depresio sintomak emon leike, gerora analizauta ikusten dara testosterona falta batek eragindako izen leikela. Kuriosua. Inauteria egun hauetan ere kontuan izan hormonek izaten duzu, beren gora beherak, egia da, alkolak eragina dauka, kortisolean, testosterona jetxieran, ondoren uste dut gorputzak galako konpensazio bat ere egiten duela egunetan batzutan testosteronarekin, eta bueno, gertatzen dira hor aldaketak eta hori ere kontuan izan bartugu, baina egia esan, nik enekien guk barra bildu, no? Kasu honetan testosterona zikloa genuenik, baina askotan sentitu dut desegonkortasun hori, egun horiek eguna tonto daukat, eta bana beste modu batera, edo hau beste ez, eta... Edo igartzia, tristia una, ez dakit, eta nik inguruen dauzketen gizonezkoetan ikusten dut hori, eta gaur ez naholan, baina nik ben ere gorputzen igartzen dutelako gauzak, egun baten nau supertriste, eta beste egun baten ez jati importa, eta horrengoanen azgai telefonoz deitzeko ez ezagun bati. Eta akaso dena ez dago hormonekin zuzen kilotuta, beste faktore batzuk ere izango dira noski, baina... Bueno, gozat, kuadrian sondoa eginet eta badirudi baietz nahiko ikoa dala, gizonezkoak, zakildunek, goizean, pixagurea eta erekzioarena, batera fatia, bai, gertatzen dala, eta, lasaiago geratzen naiz, sentitunez momentu batean gola, pixkate... Hombre, igual ez gitzen besta publikorik honen agul galdetzeko, ez du... Zer? Guk ez gaukela, normala da, guk ez gaukela jakingo hori. Bueno... bikotea izan baduzu bikote zakildunekin egon bazarete edo gertaziteken jakitea, baina bai nik ere hola orokortu dut eta enauken hain garbi, baina aizue, uste dut arratsaleko 6ak buelta dozkagula eta agurtu behar dugula. Gaur egun handia da, astelenita, gau pasaren egun, gaur izango da, igual, Tolosako jente geixen bakarrik egongo sarien eguna. Izaten da oso Tolosako jende geixen. Agurtu esan.
Herrikuak bakarrik. Bihar. Gaur kanpoko jende pila dago pasa egitera. Ni gaztetan beti tortu nintzen astelenetan. Bai. Turismo home. Atzo igandean, normalean publiko, kanpoko jende helduagoa etortzen da egunean zehar, konparsak ikustea, karrozak ikustera, eta naiz eta urten ez den karroza agerpenola haundiena izan, azken orduko erabaki hauengatik eta, baina gaur arratsaldetik jende gazte pilo bat, gaur eta aizialdi taldeak ari dira dantzan. Bai. Baina gaur egoten dira udaletxean alako mekanismo eta analiziak boteioia kontrolatzeko, osasun sistema eta larrialdi sistemak egoten dira prest, koma etiliko deitzen genien haiek eta zegoteko eta pixkate horrelako gozak gertatzeko eta gaur kanpotik jende asko etortzen da. Bihar arratsaldetik aurrera oso tolosarrontzat izaten da gaua. Ostegun gizenean bezala. Bueno, bixar badabe gozatu izue. Baina hemen izango gara, Ni behintzat. Nik uste bihar berriro zuen. Hoi da zuen intentzioa, ikusiko dugu. Egotea edo zegotea? Igual kriston rezakak entoetet. Usteak erdi ustel. Ni bihar jai mandigo jurik. Bueno. Ikusteke dago. Horixe, arratsaldeko 6 buelta-bueltan ditugula eta agurtu behar zaituztegula. Plazer bat izan da gaur ere zuekin aritzea. Bihar, arratsaldeko 4 hemen egongo dira bigarren kafezale batzuk. Bai ez Goiuri? Lotxaga beratzea. Izan ondo eta jarraitu naiz irretiaren sintonian Idoia, agur. Azalde hon. Eskerrik asko, Zeuei. Amaia, datorren astelnera arte. Bai, noski? Hala, agur. Aio! El arco iris en buen humor, nunca le falta y es el mejor. Bebiendo vino en el coro, siempre dispuestos al remojón. Con su charanga y su director, el grupo es superior. Carnaval todos sanos, siempre de buen humor. Arco iris edotan, naiz beruan naiz lurrean. Berekin poztasunaka, hartzen gaituna humorean. Datoztenean inauteri, sabela beteri. Mundu zian, tristetuko gaitu ni. Ez da mundu zian, Keep calm and bigarren kafea.